bado bide bat, espaldi hartu zin, superkargatzeko esaten dutena, energiaz kargatzeko, naturan nikula nola bateko rekursok edo pilak, ezu bezala ditu. Eta aitako bide bat zen, zuaitzak besarkatzia edo zuaitzan osto azpien eotia. Eta konturatzen baza, men aukera bat, men ondoko zuaitza hori, eta proposatzen zuten bidea zen, zuaitzai baimena eskatu, jake kinesiologia izun, konaz, zutik noz, hoitia netzat interesgarria da, mutuko noa, ez? Ja ikasitxo zu, kaldera erantzun batzu, nahi pilarrak osazitzaizkidan. Kostazitzaidan horrea iristia. Zuaitzai baimena eskatu, proposamena da, zure indar ez onak beak arditzen, eta bere indar onak zuri eman zeitzala. Zea ditote da horreuskalo. Baimena eskatu eta humiltasun batin sartzen zara, eta goxotasun batin, eta da hemenian, ikusten zuzoitzan enborran onduan, eta bere ostopean. Eta zertik ikutu bertzuaitzan, mazu besargatu zenezake, baina ez da nahi eta ezkoa. Eta probatzen bazu niko zu, 5 minutu dotekin niko zu, ikusiko zu bukaeran, ze patxada, ze energia bakazan.